'Cause I've got nothing on but the radio, and I've got nothing on for tonight. I've got nothing on but the radio, and I'm tuned into the station live with midnight. Good morning, Good morning. good evening, good afternoon, good night, everybody. Welcome to Sana Saida. Happy New Year. Flop culture. Flop culture. Yes. How is it going? Listening page 12. Question number 2. Welcome to the English special. Jane and James. go to the cinema. Hori, Jane hasi egin zen famatu hori. Bai, zerren. bai, Eta bai. bairan undagoen. Bai, inon. En Los Goya. Ez genuen komentatu, ez dakit Una Los Goya. goya como una... Ez dakit Los Goya izan zidan, baina non egon da Javier Calvo Jogurina Borobarekin. Egin dute, gero Malagan zegoen zinemaren ez dakiz. Eta egin dute Málaga Film Festival. festival batean. Bai, eta ahora gertu da tipa hau esaten, esan pelikula bat gustako duzuna, 8 apellidos. Es que onena. La nueva de 8 apellidos, Es que me ha onena, encantado. onena. Me ha encantado. Onena. Sin más. Ez no zen... Mi querida señorita. Mi querida señorita. Que, nik galdetu nahi dut, mi querida señorita da My Fair Ladyren adaptazio bat. Uste dut baietz. Vale, es que mi querida señorita. Uste dut baietz. Vale. Esatzen Jogurina Borobak. Eta eski berak parte hartu zuen eta bertan egon zen ere. Bera egiten du de señorita. Lukazo batekin. Ez egiten du Vale. kameo txikitxo bat, baina eski da fantastia Jogurina. Zora, garri jogoroba musu handi bat hemendik podcasteko laguna. Jurina Boroba. Jurina Boroba. Putas travestis de mierda. Jogurina Boroba. Bai, eski aurreko ataren utzi genituen gai asko landu gabe, Eta jende asko galdetu digu. Jende asko Bai. dizkigu iruzkinak, ea noiz hitz egin Jogurina Borobaren inguruan. Bai, jendeak idatzi zidan esan ez, baina nola izan daiteke ex lagun batekin tatuaje bat izatea, edo ex bikote batekin tatuaje bat izatea, eta zer gertatzen da horrekin. Eta zer gertatzen da, eta gai hori garatzeko irrikitan gaude gure gaurko. Bai, gaur ez da gaurko gaia, baina badakizu zer gertatzen den? Deus. Itxoin, bale, Hor zein daukat. da zure alegatoa? Hor daukat eta divertigarri eruditzen zait. Tatuaia? Bai. Eta ikusten Eta- dezun orotan ez dezu gogoratzen eginiko akats guztiak eta sartzen zara como espiral autodestruktibo batean. Eskertarako ez du tatuajerik behar. Eskertarako sartzen nahi zuean eta ja pentsatzen dut hortan. Hori da erantzun zuzen bakarra. Eske? Jendea da, como, ikusiko dut tatuaje hori eta gogoratuko naiz eta negar egingo dut. Ai. Okay, girl! Eta gero bai, Therapy! pixka bat apunte txiki bat gure neurodiba guztientzat. Orokorrean, traumaren aurreko posturarik zuzenena ez dakit den ahazten saiatzea. Osa, trauma oso bortiz bat da, en plan, la guerra de Vietnam, Bai. vale. Baina, en plan, no, nire lagunarekin behin eztabaidatu genuen, ze maritxuka joietarako soineko berdina geneukan, así que ez dut inoiz ikusi nahi, eta ez nasfango taberna berdinara inoiz. Osea, jendea da oso ebasiba. Eta gero ere, nire kasuan adibidez, nire pertsona horrek ere utitz egiten, eta, bueno, nire ez dit minik sortzen, no? Como berari buruz pentsatzea. Baina da, como, tio, baina nik, en plan, lagunak izan ginen. Como, en plan, bai. Ongi pasa genuen, sabes? En plan, no sé. Nidakat zure aurpegia bularrean. Eta nik atutxo begara zuta biok, eta ingoitut gehiago. Eta izan dira Eta nire nik bizitzako tatuatuko- oingoz, 5 urteiko berenak. Eta nik tatuatuko nuke zure izena, eta me da igual, eta jazta. Eta gero, bukatzen badugu, eta mingarria bada lo que sea, pasatuko zait. Bai, Eta mingarria izango da tatuajerekin, eta tatuajerik gabe. horixe da. Edo bestela, intzeike Danel, eta gero bete Eta gero jarri, kutxuneak. Danele. Hori da, edo Eta, Ramadán yo qué sé. el jueves. Ez dakit, no me dan el carnet de conducir. Ai, hori da guztien oso divertigarria. Zera, ze dautatu bai oso gracioso batera de Noemi, ja Noemi novia. Baina, bueno, hori da, como oso, gure boomer minutuan. Oso heldu zarete divertigarria, podcastera. tatuatu, ez izan beldurrik, egin gauzak, tatuatu, dena konpondu edo, dena aldatu daiteke bizitza. Bai, honetan. hemendik musu bat, Pati Abrahamsonentzat podcasteko laguna ez dut berarekin hitz egin nire bizitzan, baina badakit dituela bere gorputzan zehar tatuatuta bere ex guztien izenak. Zora. Eta duken plan belarrian, Paco. Ai, me Ze, encanta. claro, 40 urteko emakume baten exak dira, badakitu, Ai. ez dira deitzen en plan Derek. Ai, me encanta Paco. Juan, Manolo. Nik jatzen dut Paco, utziko zeniak. Nik bai, Ai, me encanta, Bai. Paco, Ipurdian. horixe da. Badakitu nik denbora askotan zehar nahi nuela tatu hau Ipurdian salda dago. Ze, alde batetik, salda dago, esaten da, ez da Da, esaten salda badago. Ez, Badago. salda dago. Salda badago. Ez ez? Baiet? Dela salda dago. Ez ez? Salda badago implikatzen du norbaitek galdetu dizun ea saltza ez dagoen. Eta hori jendeak ez du egiten. Jendeak galdetzen du, dago salda, eta zuk bai,
salda dago. Salda badago erraten da, Erraten Nik dela ikusi ez du dudana esan nahi da zuzena denik. Salda badago. Vale. Super- Utzi iruzkinetan, Claro. ea aktualitate Igor, sutsuko zuk nola esango debate. zenuke, salda dago, osea, zuk izango bazenu taberna bat, zer jarriko zenuke? Cerrado por vacaciones. Vale. Salda badago, ez? Eske salda Hasi badago. behar gara zure mikroa pintxatzen. Ja, Zure Igor, mikroa pentsatu behar sartu behar dugu. da, ze ez dezu hainbeste hitz egiten. Ah, Vale, esaten du hurrengo posibilitatea egite, astean- baina gaur ez duela egingo. Urrengo astean egingo dugu eta Edo Igor- gure Laster helduko den 100. programako berezian, Eske bat batean, nik izan honen ideia bat, guzti oso ingiritzen dugu, eta ere batean inork ez du egin nahi. ponerle porno geia, Igor. Bai. Oso ideia ona da. En plan, Bai, No? Igor reacciona a Bellamy Online. Zera... Urrengo, zein da zure produktore gogokoena? Zein da zure OnlyFans gogokoena? no, baina gauza gehiak, pues oso divertigarria. Gehi ez dakit, baina gaur gai bat badaukagu. Zein da gaurko gaia, nola lotu duzu? Nago, hain kantzautan abiela nire burua galtzen eta hori entretenigarria izango da. Gure gaurko gaia zera da, nola eta nola ez bidaiatu. Kuku, mutximu. Alpetara bidaiatuko gara, paka la pirañadekin, eta azalduko dugu Bop eta Flop formatuan, gure entzulek hain gustoko duten Bop eta Flop formatuan, bakoitzaren diren ideiak bidaiatzearen inguruan. Hasi behar naiz esaten nire ideiatako asko, ez dira klasifikable Bop eta Flop bezala, baizik eta dira un candente de otra actualidad. Ok, work. Ei, bidaiatzea gustoko dezute, bada sasoia irten da eguzkia Vale. Euskal Herrian, eta mundua gelditzen da, mundu oso daia Castro Urdial esera. Oso ingiritzen zait. Venga. Hasiko gara esaten, programa honetan, behin baino gehiagotan esan dugun gauza bat. Disclaimer. Guri ez egu bidaiatzea gustatzen. Ez egu bidaiatzea gustatzen. Uste dut jende askori ez zaiola gustatzen, dago hor presio sozial bat, rollo de bidaiatu behar duzu eta no seke, eta oporretan joan behar Bai. zara, ez dakit nora, eta ez dakit nora. Opogak Girl. baditxutzu. Ez, oporrak esutan dira aspergarriak, asko ibiltzen zara, ikusten dituzu gauza asko interneten ja ikusi dituzunak, beroa egiten du, diru mordoa da, ez duzu deus ikasten, porque jendea ez dakit non ikasten duen, en plan, begira zure inguruan eta ja ikasten duzu, Bai. cariño, oza, whatever, sin más. Guri ez dugu gehi gustatzen. Bai. Orduan, nik ditut flop asko jatzen da. Ni heldu naiz inpas batera bizitza hontan, non batu zait nire eta nire inguruko jendearen 30 hamarkadako krisia, eta nire amaren, a ber, hau ez dakit nola garatu. Baina badago momentu bat jendearen bizitzan, non 50-60 urte dituzun, eta derrepente munduko gauzarik vanguardista eta punta de lanza eta irrikagarriena dela bidaiatzea momentu orotan. Hombre, pero eske bada, porque ez imaginatu gure amak gehien bat, Bai. ez duten aukera izan bidaiatzeko. Ulertzen dut. Orduan. Oin bai, ulermenetik egon neiteke kokokteraino. Hori bai. Ointxe bertan daukot urte oso batean, nire amaren urtebetetzearen bidaia, nire urtebetetze oparia da, nire amarekin bidai bat, zurekin joan behar naiz bidaian garelako edikotez a bat, ver, bidaian dan elgoaz Torremolinosera. baina biok gaudelako page berdina. Ah, bai, bai. Nire amari bai da. Torremolinos, ondartza. Beste egunean komentatu zuen nire arrebak Urako egitea pika. bidai interkambio bat gure urtebetetzean gure artean ere baita zenuen. Ezin dut gehiago! Familiaz nire lagunekin, ezin dut gehiago. Bidaia asko dira. Nik ez. Vale. Ni banoa maiatzan kruzero batera lagun batzuekin. James. Que de hecho, ari gara pensatzen, ea jeitxiko garen ez garen jeitxiko. Porque da como, gelditzen da Sicilian, bale, baina eski gelditzen da como, ordu erdia, me da igual, osea, Bai. hemen, tirada, nire duena da, Eta inbizu niretzat Jurassic Park. oporrak, eske oporrak jagin duena tal bat, ez nire asko gustatuko, baina oporrak da deskansatzea. Bai. Orduan, ni ez baut deskansatzen, ez dira oporrak. Korrekto, horregatik gure madrilerako bidaia ez dira izan oporra. Ez dira izan oporrak. Ez dira izan Gurean gara oporrak. lanera, tatuatzera. Lanera, gure azala, gorputza jartzera. Oh, exacto. Eta zaintza zentralizatzera. Exacto. Eta asamblada horizontal bat egitera. Jandugu vegano batzuetan, Ja, bez... ze honak. Egin daitezke gauza oso politxak cauliflowerarekin. Ah, bai, En bai, Vision. jangenituen... Nola da cauliflower euskeraz? Azalorea, no, Ah, vale. azalorea. Vale. Ez hori da berza. Ah, hori da aza, asekaz, claro, azalorea izango da. Ah, baliteke, azaren lorea. A ver, Beira. No, gure fact-checking departamentua igor da. ja, baina gaur ez dago oso, ai, koliflora horno, no. Igor dabil zigarro bat dutzen. Eta zalantza hau argitu
orduko hasiko gara gure Azalorea. Azalorea gustoko dezute edo Eman ez dut. utzi gure Niri iruzkinetan. kriston pila gustatzen zait. Ba, begira. Zeona, bidaiak, ordun. Bai, zu edo ni. Hasi zu. Arri, bale. Ego dugu pop eta flop, bai, astutzen dela zen. Norakoak, Bai, tokiak, Hau da. tokiak. leku ontara joatea gure iritzian bop edo flop, gure iritzian, Bai. eta gero gauza batzuk ere guretzat bop edo flop den bidaiatzeko orduan. Bai, bidaiaren ikonografiaren inguruan dagoen mota guztietako faktoren inguruan hitz egingo dugu gaurkoan. Ze iritzi dakazuen emaite gastroturismoaren inguruan? Perdona, ahora esa diva. Niretzat flop, evidentemente. Zergatik? Bai. Ze Ariana Grandek oso ongi esan zuen bezala. I hate America. Ez, berari Ariana Grande eta zinteari bori galdu zieten. Ez, non dago janari honen eta esan zuen, vegana naiz igual zait. Leku guztietan jartzen dut letxuga. Ja, ber. Orduan da, como, ni, pues ez gain heavy, baina, Ariana Grande vegana da? bai. Beira. Orduan, ni leku gehienetan eskizien dut deus jan, orduan da, como, Izan ditugu. interesgarria da, bilatzen Bai. dugula beti, pues igual jaten gara Galiziara, ez? Da bilatzen Bai. dugu, jo que se ez dakize, veganoa non jan. Edo Asturiasen jan genuen katxopo veganoa. Bo, eta ze Edo jaten horreza. gara ez dakit bilatzen dugu, januen kaio sala madrileña veganoak. Bai. Orduan da, como interesgarria hori bilatzea. Bai. Baina, gero, pues me la pela. Neike alegato bat pixka bat Tote Fernandez. Let's go. Vale, esken nago, como nobixuaren eserlekutik ta ni ez naiz vegeta eta dena delakoa. Janari vegetarianoa oso goxue da. Oh my god. Eta jendiak dauko, como urtikaria bat, joatearena, eta ez dut como medalla bat kolgatu nahi edo, baino, eske goxua da. Orduan, zu baten zara, toki txinatar batera, jaten duzu janare txinatarra, eta ez dozu eskatzen petxuga de pollo con patatas. Orduan, segatxik fanbizare, toki vegetariano batera, eta mundu osoaren lehenengo keska eta lehenengo galdera da, baina badau zerbait eragia daukon. No, mazke hori nintzat da jendea, no, ez dut ikusi. Nik uste duena jendea uste duela gozarekin joango dela. Bai, edo jango duela bakarrik belarra. Eta da, como, amor, osea. Ja, que jende honi bebai gustatzen zaio jatea. Ez dituzu jaten barazkiak zure egunerokotasunean. Horixe Edo da. pasta, edo arroza, edo... Bai, unas pochas, una tortilla de patata. Ui, metxagun eruk. Hori moztu gara postprodukzioan. Tortilla de patata? La tortilla de patata. Orduan, gastroturismo zuregatik flop. Niretzat flop baino horregatik. Niretzat da el único bob. Ez que zuri asko zen The zaizu. only one. Niri ez nau mugitzen nire etxetik janaria ez den ezerk. Ja. Joan gara Galiziara. Naz oso mariskera, gainera. Eta Behin- gero, zer egiten dezute? Behin paritu ez, nire amako paritu zegoen, en plan, Bai. jaki joan garen Galizera jango dugu, Mariskeria batean. mariskeria batean, baina, claro, nik ezin nuen, deus jan. Quieras que no. Orduan, eskatu nuen, bat zegoen, Zeta salajillo. Zeta salajillo. Bai. Bueno, ekarri zidaten. Marmita bat. Pero, osea, olako... Claro, ze hori da, sartain bat, amabi pertsonaren bilera batean mariskoa jateko, jarriko ditugu unas setas polke diran. Baina hori da razio. Baina januen ensalada oso on bat, eta Bai. gero zetak. Eta ensalada oso oparo bat. Ze bebai da jartzeko mai erdian amabos saretenian. Eta gero ere, munduko ia leku guztietan, Valladolid izan ezik, munduko ia leku guztietan, eskatzen badiezu, esaten badiezu mundu guztiak egiten du, edo aldaketaren bat, edo ematen dizu zerbait. Valladolid ez zinuten kendu atuna ensaladatik? Valladolid zen segaltau zen. Que jendea, zuzen esaten zugun ez. Ez aldatzeko ensalada bat? Ez zutela ematen. What the fuck? Bai, oso naziak. Baina hori, Bale, hau zen nire lehenengo puntua, gastroturismoa mugitzen hau hainbeste janariak, hain gustoko dut jatea eta meriendatzea. Nire amarekin bidaian noanean, oain gutxiago ze dago en el zemp. Baina, bere dieta hasi baino lehenago, hori zen plana, goaz toki batera, jan eta edan, eta bilatu beste toki bat, non jan eta edan. Eta Erroman ikusi genituen Vatikanoa eta Koliseua eta beste fortalezaren bat, por el que diran. Porque ni ez naz itzuli behar ainurrin beste inoiz dire bizitzan, orduan, itzultzen izanean arrasatera eta mundu osoak zen dira, ikusi nun Vatikano, ez esatik den ez, egon nintzen tagliatela. ja, baina bez, hor da, como beriz presioa, osea, nik Badao presio bat izugarria. Nik adibidez, ikusten dut Big Ben, Bai. Zendula gutxi nintzen Londresen, Negarrez. al revés, igual zait, da como, pues hor dago, eske ikusi dut interneten, Horixe da. eta da, iguala. Zen nire Windows 95eko salvopantallas predeterminado bat. Da igual, Orduan ikusten duzu ikusita Big daukat. Bena, eta da Big Bena, ikusten duzu London Eye, eta London Eye da hemen Iruña jartzen duten Noria. Bai. Osea, da Noria puta bat. Eta My London Orduan da, Bridge. como...
Eta gero ere, aipatuko gauza bat, Bai. aiparte, baina etorritzen dira burua. Egon nintzen Londresen duela 2 aste, 3 aste, nintzen ja. Bai. Hau Tio, irtetzen denean duela 6 urte. ze aspergarria. Osea, nori zineteke Londres? atxaldeko 6etan dena itxia egotea. Zer egiten duzu 6etatik afaltzeko ordura arte? Zer egiten duzu? Edo zoaz, zerbait edatera, edo bat dialek esaten duen bezala ezin zara kalean egon, porque doinek ezin zara kalean egon, porque ez daude ez bankuak ez deus, zer ostia egiten duzu? 6etatik 8etara. Eta igual lehenengo egunean, pues venga, una cervecita, ez de gustora. 5. egunean, nina Alkoholismoa garatu. pi, Bai. sabes? Bai. Porque nila lagunekin ez dakit zer buruz hitz egin, porque ez dugu hitz egiteko gairik, eta jago den plan, Hori beste gai bat da. si llega un punto, Hori beste buah, gai bat da. es que da, Hau ez da zure punto bat. da hurrengo Pasako puntua. gara No, da ofizialki hurrengoa. bigarren puntura. Bigarren puntua, zuekin guztiokin. Vale, dira como bizati, baina orokor. Da lagunekin bidaiatzea, baina Bai. bereziki talde handi batean bidaiatzea. Sexu gostoso na Krakow. Nire ustez, inor ez da inondo eruetan. Flop. Bizitzan giza... Flop. bai, nire zabe bai. Bizitzan giza harremanak dira dauden gauzarik konplexuena, horregatik jendeari hainbeste kostatzen zaio monogamia alde batetik dominatzea, eta bestetik gehinditzea, ze 2 pertsonen artean jadia zaila gauzak. Soazte, 11 pertsona oporretan, os vais a matar. Flop. Ez que os vais a matar. Flop. Eta ez 11, noiz da talde bat handia? 3. Monogami, no, berdin da. 3 pertsona ja, eske ja dago. Badakit No, 3 ongi dago. 3 da 4 baino okerrau. 3 da oker, bai. 3 da 4 baino okerrago, ze 3 partaideren artean, liskar bat badago, beti galditzen da pertsona txintxilikan. Ja. 2 bazarete, oza, 4 bazarete, 2 bikote egin zazakete. Baina 3 da bastante kurosez. Eta talde handian, beti egon behar dira desanotezasunak eta Oh, liskarrak. beti, Eta beti, jendiak beti. imposible ikusten du, eta hau da nire pixkat, nire autistik az, baina jendiak imposible ikusten du, zuk bakarrik, gauza bat egin nahi badezu, zuk bakarrik egitea. Ai ama, nahi dut ikusi Alarko del Triunfo. Ok, ikusten gara hemen afalorduan. Txao. Badakitzu? Ze ikusiko dezu. Ja. Jendiak ez du separau nahi. Enik ez dut ulertzen. Osa, nire usten zitegeria, ez dakit, taldean gaudenean eta plan bat dagoenean, bai pena bat joatea bakarrik. Baino, eske Baina pena askotan... gehiago da bera ekartzea. baina nahi dut plan bat dagoenean. Vale. Imaginatu, joan barra denak portaventurara, baina batek dio, nik ez dut portaventurara joan, nire dut, Ni- da como, joder, chico, baina eske guai da, como, denak elkarrekin joatea portaventurara, no, risas, no seke. Vale. Ok, baina eske askotan ez dago planik. Correcto. Plana denean, como, deus egitea, pues norbete egin ebe guztar, eta gainontzeko ez, pues joatea, zigualtzait. Bai, Zigualtzait. total. Oro, gaten bagara, como la más turista, porque badago jende dera goizeko sortiteren esnatu bargara, eta joan bargara ez dakiz ikustera, eta eske, dena perfecto, nire naiz hori, eta gero daude, inork ez duten egin nahi, ni ez nago, horri nago bizkat erdia, naiz ez bitarra hontan ere. Eta horren da, como, vale, pues, baldima daude bizpairo duten hau egin, eta bizpairo, pues, bananduko gara. Bai. Zein da arazoa? Zenbat Pero giltza si gero- ditugu gelarako edo tokirako? 4, pues ya está, pues bakoitzak Ya eramatea. está, si gero gainera da, como, osea, ni 5. egunean jane dut etxera itzuli. Eta 3. Nik beti esaten dut, bidai baten edo opor batzuen durazio ideala diela 4 egun. Ni genitzen Japonera 10 egun, Bai. lagun batekin, Bai. eta ja, 6. egunean geunden en plan, Hitz egin gabe. autistikaz, inorketzuen hitz egiten, Ez. oean TikTok ikusten en plan. Ez zintzera eta Eta gainera, da como- gela berdina bada, Eta da como, afalduko dugu gero, bai. baina nire deskompresioa. Eta behar dugu, nik nire amakin garatu dugu sistema zoragarri bat dela nire ama da maite dudan enean pertsona oso absorbente bat, zure oso gainean dago, eta asko maite dut, baino garatu dugu sistema ikaragarri bat dela goizean jeiki, ni ez naiz jeikiko. Ez naiz aterako oetik 10 baino lehenago. Ez daut dirua mundu honetan, ze oporretan nago. Hori da, eske 10 hori da. baino lehenago, ez nazatera bihar, Hori da. oetik. Orduan, nire ama jaikitzen da 8, 60 urte ditxulako, eta itxoiten nau, gero 10 goia 8, eta 4 6:30 edo, goaz hotelera, siesta botatzen. Gainera dago oso ongi zezuramak dauka kondizio bakarra hori egiteko. Bai. Dela, bale, ni sortzen ere txungo ez dut, baina kafe bat behar dut. Bi, Orduan, egon behar duak kafetera bat, bai. eta kafetera bat baldin badago, dena perfecto. Da, como, bale, bilatu behar dira ekilibrio horiek. Bai, noski, zer nire ama da kafe adikta bat. Claro, hori baina bezala. ongi dago, orduan, bale, berak behar du kafetera bat egotea, bos kafetera bat lortuko dugu. Horixe da? Hola bere egongo da, 10 arte kafetxoak hartzen, Mhm. eta ez du 10 desatuko zara, eta jazta, eta ziko degula. Todo correcto.
Eske, maitasuna hortan datza. Dialogoa, Dialogoa. negoziazioa, helduak gara, ez dut jeiki nahi, goiz, ze izorrazen dizkidaz oparrak. Eta banatu, gu adibidez gaino gongo gara Torremolinosera beste bilagunekin, Bai. oso ongi pasako dugu, baina egun batean jongo gara tatuatzera. Badaukot- Eta beste egun batean igual gu afaltzera eta beredik afaltzera beste leku batera, Bai. jo que se, baratu. Ze zita doble asunto honek ematen didate oso beldur portzentai razonable bat. Osa, ez daukot beldurra, baina banago vigilando. Ze, ezin dugu fingiru, ez garela como bibikote dakizu. Eta? Osa, ez gara lagun talde bat, nina ez zure nobixua, eta haiek nobixuak dira, orduan planak separatuki egiten badira, egongo gara bikote bat, eta bestia. Edo ez. Ez. Nik usten dut, xarma eta biok joatea ez dakiz zer egitera eta Aimar eta zugelditza jolasten playera. Bai, roles, ferocity. Ja, gude compras Ja, eta bez. zude kalapura. Eta gu zerbeza edaten eta elkarri ikutzen Me titiak. encanta. Zera, ikusiko dugu, informatuko zaituztegu uda honen ostean Flow Kulturaren Bai. denboraldi berrian. Baina horregatik oraingoz, diot, gehien bat, oza, orain Talde serio. handietan bidaiatzea. Talde handietan flop. Lagunekin Ansiedadea da. ok, baina beti bilatu behar da ekilibrio bat bestela da. como- Oso zaila da, eta are handiagoa taldea, are zailagoa. Ze benetan, uste badagoela ulermen hau, non denok izan behar zen unidade bat, eta ez arete. Eta, woke moment, Por las joaten wokes. bagara, talde handi batean, joaten bagara, lagun talde bat, etxe batera, ez hotel batera edo lo que sea. Ze etxetik kanpo bazkaltzen badugu beste kontu bada, baina imaginatu, landetxe batera joaten garela eta guk sukaldatuko dugula, baldin badago pertsona vegeta bat, vegano bat, zeliaka bat, egin dena vegano eta glutenik gabe. Se acabó. Se acabó. Nazkatuta nago, egitea guztiontzait zerbait eta arraroentzat zerbait aparte. Te vas a la mierda. Bai. Te vas a la mierda. Eta egiten badugu entxalada guztiontzat, ba entxalada guztiontzat. Ikasi jaten. Ikasi jaten. Teorikoki, zure aldenago, bebai uste dut badagoela gris tonalidaderen bat erdian. Zein? Badakizu, egun guztietan otordu guztiak plenamente vegetarianak? Landetxe batean zoaz, asteburu bat danel. Orduan bai, que se jodan. Asteburu bat egon zaitezke. Bai, orduan bai. Eta, aste egun bete baten, ere guapa. egun baten joan afaltzera a Amerikalandia eta jan txuletoi bat. Edo ez, jango zu txuletoia, iristen zarena zure etxera. Hombre, Talde batean gaude. Eta, como, baino gabitz talde Guztiok, autonomia, taldearen kontu- barnean autonomia asko gabitz babesten aktivitateen-tarako. Orduan posonetarako. baina bazkalten badugu denok elkarrekin, Bazkaltzen bat zuten elkarrekin bai. Edo sukaldatu behar badu. Ni beti izan dut, aparte sukaldatzea jendearentzat oso itxusia da. hori zen nahi dut Oso nik ere. itxusia da, ez apartzea, sukaldatu aparte norbait. Eta 8tik 3 vegetak bazarete. Bueno, hori da orduan ja, representazio are asko, gehiago. badakizu. Baina eski guatzait, bakarra baldin bada ere. Nik uste dut hor dialogorako... Zer egiten dira txanda landetxetan? badagoela. Zer egiten dira? Ez Pasta? Zer egiten da? Arroza? Bai. Ez que ez naz Eta hori ezin da egin ara egirik gabe, Ez que ez naz egon. pues Egia esan, ez da egiten barbakoa. La barbakoa. nik nire lagunekin ez. Parrillada. Ez dakit. Baina pasta, tomatearekin, pum, fideuá, pum, Bai, hori bai. arroz a la cubana, pum. Hori Hori bai. dena vegeta da. Ja, Hori ja. dena vegeta da eta izan daiteke. Orduan, tio, izan normalak. Pixkatu da. Urrengo puntua, ja woke moment bukatu da. Vale, nire urrengo puntua ez da... Bai, bada, hau da bai, bopeta flop. Badago ulermen hau, non batzutan hartzen da aktibitate bezala, plan bezala, edo gauza autonomo bezala, ondartzara joatea. Ondartzara joatea ez da plan bat. Esan nahi dut. Urbiltzen Gu- dut mikrofono. Gabitz, goaz, hitz egin dugu askotan ondartzen inguruen podcast honetan, baina nire lagunekin noa bidaiatzera. Aukeratu behar dugu norako bat, edo toki bat, edo destino bat. Eta zaten dugu, guazen adibidez Kambrilzera, eta hartuko dut etxe hau ondartzaren ondoan dagoela, eta orduan, aspertuta gaudenean joan gaitezke ondartzara. Aspertuta gaudenean joaten bagara ondartzara, gaude ondartzan aspertuta. Se me explico, en plan, ez da plan bat, ez ditu arazoak konpontzen. Eta uste dut jendeak kokatzen duela, como bere bidaietan, esan ez, no, bete gabe ditudan utxune guztiak, fango da sola dantzara, ja me divertira jo sola. Ondartza egin nire gustatzen, naiz Timote Txalame. Da hoax bat, da kuento txino bat. Ondartza da aspergarria, ondartza... Da, como, a ver, egon daiteke momentu hau, como sombrilla batean eta hor egotea eta no seke, ni ordu erdi guztera gote naiz. Ez que iraupen oso motza dauka. Hortik aurrera ia soberan dago. Eta egoten bazara, como liburu bat irakurtzen, edo dena delakoa, uste dut zuk nahi dezuna da, lehen aipatu dugun taldetik break bat hartzea, eta nik break hori nire etxean hartzeko eskubidea. Claro, dut. eske egoteko liburu bat irakurtzen zergatik egon nahi dizu hor kriston beroa egiten duela. Beroa, umeltasuna, Ez denez, area, hotelean- liburuaren etxai guztiak. Hotelean, Airbnb-an dena delakoan logela batean sartuta aire girotuarekin. Hori bera. Ez dut erertzen. Jendeak mistifikatzen du horretaz. Ondartza,
dauka ordu beteko kaduzidadea. Aztu Bai. izin zara, eta ordu bete barru, atera barzera hortik, ze bestela, Hoxe. insufrible. A no ser, badago nintzat, excepzio bat, dela, nola esten da, Jaima honek hartzea? atardezerrean joatea. Ba hori, atxaldean. Atxaldean, osea, justo eguzkiak Bai. geisten ari dela, me encanta momentu hori uretan egotea. Benetan? Eta gustatzen zait pila bat biluzik egotea uretan. Da como, hipismo. Pues era verdad. Ekarri jo que sé, Mandala. un incienso. Vale. Da hipismo, gustatzen zait pila bat momentu hori. Naturarekin konexioa nabarmentzen. Bai, eta gero como iluntzen hasten da, eta uretan, Itzultzen zara Lutero Materno. Asko gustatzen zait uretan egotea. Bai, egia da. Osea, ur barruan egotea, Bai. daukat como konexio bat urarekin, gustatzen zait pila bat. Konexión fetal. Bai, gustatzen zait pila bat. Total. Fenomenal. Baina garik momentu hortan, eske guzkia ematen badu da, como insufrible. Efecto espejo. Erretzen zara. Viva! Bai. Gainera ni erretzen izela, como, con la mirada, o sea. Eta nik erosten dut krema, eguzkitako krema oso merkea, hasi nire atzetik usten duz como gasolina rastro bat, uraren gainean. Badakitzu. Bai. Oso turbioa da. Hondartza ez da aktivitate bat, nahikoa solidoa, egun pasa edo arratzalde pasa oso bat justifikatzeko, fight me, eta gero fan behar gara afaltzen, eta ni daukot barrabiletan kresala. Ez gara joango. Urrengoa? Urrengoa, maleta handi batekin medaiatzea. Gehien bat, egazki bat hartu behar denean. Korresponditu egin gara. Niretzat, Bai. flop. Korresponditu egin bagara, zenin daukon hemen debate oso potente bat dela overpacking versus underpacking. Vale. Ni naiz super team underpacking. Underpacking, nire. Ni fango naiz, vamos, Mongoliara, bueno, Mongoliara ez porque oso urrin dago, baina joango naiz edonora, motxila batekin, bi kalzontzi jokin eta bakero batekin. Eta jazta. Eta jazta, zerbait Eta jazta. faltan botazen badut, erosikoetan. Erosiko dut. Erosikoetan. Eta Ze jazta. jendeak, hau da super boomer, ez da boomer, baina da como, somatzen dut dagoela monologo bat en el Club de la Comedia honen inguruan. Hori ez da el Club de la Comedia. Jendeak ite ditu maleta batzuk, pa ke? Ja. Pa la guerra. Boh. Jendea muda hau egiten da. Boh. Eta zuk, pakeatzen duzu bastante, ez? Igual ezagutzen garenetik fanzare utxitzen. Ni? Igual da... Si ni naiz, aunque ez dirudine super mochilera. Egia da, pero esare dela altus. Nire altusekin Egia da, nidera ja. mat institututik altuz Bai. berdinarekin, Bai, bai, bai. eta hor jarraitzen du, como el primer dia, altuz hori egon da, zamarru mundu osotik zehar, baino ez. Baina egon da bai Frantzian, bai Erresuma Batuan, bai Japonen, bai leku guztietara eraman dut altuza. Igual zen nire ama, joan dela murrizten denborarekin. Zegia da, hasieran maleta eramaten zuela, eta gero berak ez du eraman nahi, asik nik eraman behar dut. Eta egin da, bere motxilatxoarekin, con 4 bragas. Nire ez nahiko porsaka, baina porsaka da, como eramaten dudan praka, eta igual bat motza, Ja. bi kamiseta, bi braga, Ja, zu esare overpacker, zu esare como normal packer, bai, osea, eta eta jazta, ni naiz underpacker. behar dena, que Bai. gero arropa guztia garbitu daiteke, edo incluso, bi egun kamiseta berdinarekin, no pasa nada, Ah, ez da deus pasten garria. Zenbat problematic point. Zenbat denbora irauten dute fraka bakero batzuk? Praka bakero batzuk, Fraka bakero hilabete batzuk. bat. Eske? Ez basoaz como fondi bat jaten eta jausten zaizu gainetik, fraka bakero batzukin al fin del mundo. Asko. Al fin del mundo. Bai, bai. Ni oso underpacker naiz, beti ahazten zaizkit gauzak, beti ahazten zaizkit joan terakoan, eta Joan? itzultzerakoan. Joteik, ma. Ma. Ia ahaztu nuen zure Nintendo Switcha Kanariar Irletan. Egia da. Ez dakidalako begiratzen. Egia. Orduan, ez dakit begiratzen, ez dakit biltzen, bakarrik dakit arazoak konpontzen nire aurrean daudenean, ez aurretik. Orduan, ezin da nigan konfiatu. Eta gero mierda bat da, gehiemat egazkinetan, en plan, maleta fakturatu behar duzu, eta ea zenbat pixu daukan, eta ea iritsiko den, edo ez den iritsiko, eta gero gainera gomarzara, igual erosi duzun guztia, ez da iristen, eta galtzen da betirako. Eta gero batean igual, pasentzara 3 kilo, eta horrendu behar dituzu, 50 euro 3 kilogatik. Mira, txika, niri estres hori, no. Osa, Eta eramaten dute... Ni Japonera eraman nuen maleta bat utxik. Bai. Eraman nuen nire altuza, eta maleta bat utxik, eta ekarri nuen beteta, eta enitzen iritsi 20 kiloetara. Baina ezten como, estres hori de iritsi ginen, ez genekien iritsiko ezten maleta, nire lagunaren, mairen maleta terazen azkenekoa. Egia da. Maia negarrez, Zinta horretan. un circo, Ja lo ves. beti gauza hauekin, orduan da como, nekagarri. Eta sistema oso traketxa da. Eta garestia. Eta oso Porque da garestia kriston garestia maleta bat eramatea. Bai. Bo. Eta aipatu behar dut honek seguraski zerikusia daukola 9/11ekin. Es Osama Bin Laden. Baino, eramaten dute, aireportuko pertsonal guztiak eramaten du bere lana, mundua salbatzen ariko balirate bezala.
Nire maleta ez da kabitzen trasto honetan, eta deklaratu behar dut, eta behiratzen didate lotxarekin. Landeke, no seas engañado. Pasa fakturaziotik 70 euro pasatzeko zure maleta, edo aurkitzen badute como ur botillaren bat, edo lentientzako likidoaren botillaren bat, edo tal, begiratzen zaituzte kutsillo bat izango balitz bezala. Kontrol aleatorio, zenbat kontrol aleatorio egin dituzu? Dexente. Nik denak, bai. Beti odala, test de explosivos. Kendu bar ditut beti zapatak, porque beti dira Hori da, plataforma. eski igual daukatzu zure Lady Gagaren kontzerturako plataformaren barruan dinamita kartutxo bat, eta nahi dezu Londreserako Ryanair abioi hau errebentau. Osea, segurtasunaren alde, eta bar. Hori, esan bar, no? Neri hori izkiruditzen, da como pereza, baina jazta. Neri amorra maten didana da, como, tio, zara Ryanairreko langile bat. Bai. Ez duzu enpresa hori. Heredatuko. Hombre, que no. Enpresa hori ez da zurea, zu zaude hor kobratzen, zure soldata xumea. Egon zara esaten neskatxa gazte bati, ea bere motxila sartzen den edo ez den sartzen mierda hortan. Tio, doa motxila batekin, utzi jozu pakean, pasa palante, cruza la pasarela, cariño. Ya está. Zen aurri... Ez da fan bihar abioia beruntza 200 gramo egotiarren. Osa, gero aurrei ez diezu edeus esaten. Ja bez. Osa, aurrak debekatu egazkinetan. Bozal. Eginez gazkin berezinak aurrentzat, edo jo que se, eta jarri poko jo. Baina, tio, gero nire motxila ea sartzen den ez den sartzen. Oye, por favor. No, pues literal. Qué ridícula. Eta niri molestatzen dauenak ez da segurtasuna, berez, da como badauka aeroportuko seguridade enkargatuak, como esta babe de policía frustrado. Ze, badago, en plan, argi ikusi dut nire bizitzan, haien borondatezkoa badela. Zenik izan dut bidaia bat, non joaterakoan utzi didate pasatzen lentilla likidua, eta itzultzerakoan kendu didate. So what is the truth, Ellen? The truth da, pertsona batek konprenditzen duela, hau da lentilla likido botila bat, eta naiz eta enpresa politikak esaten duen, no sé cuantos, hau ez da inorentzat arrisku bat. Eta itzulerakoak esatu, no, baina hau da nire lana da legeak betea alaztea. Badakitzu, orduan, ez dakit, oso teatrerua iruditzen zait, eta oso como autoridade joko arraro. Es que polizia nazkagarria, baina... Eso es Osama Bin Laden. Polizia frustratua. Rio seguratak, no sé. Segurata del Eroski. Nire atzetik etortzen, 60 zentimoko kutxilla pakete bat eraman dudalako, bere emaztearen burua eramango banu bezala. Qué fuerte. Hau gertatu izan da. En fin, orduan, urrengo acabo puntua. de darme cuenta de que urrengo puntua Acabáramos. Da zurea edo nirea? Zurea. Vale. Nik esan dazkeneko amaletan. Debate candente de actualidad. Influencerrak goia... Garraio bideen artean. Zein da bideiatzeko garraio bide egokiena. Eta nominatuak dira abioia, egazkina, autobusa, trena eta kotxea. Vale. Zein da zure iritzia? Karo, baina nola goaz. Berdin da bidaiaren sentimendu. Bi ordu. Bi ordu abioiez, bi ordu kotxez, bi ordu kotxez. Vale, 5 ordu? 5 ordu... A ver, nire gogokoena da kotxea. Vale, ez da eco-friendly, no sé qué, baina erosoena da nire ustez. Gelditu zaitezke nahi duzunean. No me gusta ser así de eco-friendly. Hori naiz ni. Ez, baina kotxearekin da, como gelditu gaitezke dozin momentutan, niri gainera gasolindegi batean gelditzea, eta edatea kafetxo bat. Mesana. Me encanta. Daniel eta biok joten garenan Bilbora gelditzen gara beti gasolindegi batean kafetxo bat hartzeko, me encanta momentu hori. Eta hitz egin dezakezu lasai asko, eta no sé qué. Orduan, garraio publikoa... Baina gidatu behar dezu, egon behar zara engage. No, nik kontatzen dut, nik ez dudala gidatzen, Orduan noski baietz. Nik kontatzen dut ninoa de kopi. Ez da, askotan gertatzen, baina gertatzen zait noiz bait. Niri be. Gero, garraio publikoan, nire ustez, gehien gustatzen zait... Eske zaila da. Erosuena abioia da, baina abioiak dakar aeroportuaren fanfarria guztia. Claro, gehi gero abioian ezin duzu deus egin. Eta aeroportua, eta abioi batek usten zaitu, no se dondeko aeroportuan, eta hor zaude isolatuta. Eske gero autobusa eta trena nik hau da pixka kontroversial. Nik nahiago dut autobusa. Nolatan? Autobusak dauka un traka-traka asusten zaidala, queda como erlaxantea, como que zoaz horlo egiten con el truku. Berdiz ere zure fase fetala. Eta usten zait pila bat. Trena da lasaiegia. Ze gertatzen da, autobus batzuk, eta justo Madrilera joan ginean lehenengo izan zen terriblea. Tait. Tu, txiki, ni naiz metro 60, eta niten sartzen. Tait.
En plan, ez zegoen tokirik. Orduan, erdi altua baldin bazara, no me quiero ni imaginar. No te quieres. Osea, oh my god. Bestela orokorran ni beti oso gustora nago autobusean, gustatzen Bai. zait pila bat, oso relajanteana. Trena baino gehiago gustatzen zait, bai. Ni ere oso autobusista naiz, Euskal Herria mailan gure autobus geltokiak, gure tren geltokiak baino asko ere hobeak dira. Hombre, Iruñan Askoz ere adibidez. hobeak infrastruktura aldetik, zerbitzu aldetik, hain ongi jaten da. Euskal Herriko autobus geltoki guztietan, ezin dudala sinetxi, Bilbo okerrena. Bueno, Iruña ere ez da oso ona. No, Iruña okerrena gero Bilbo. Bai, Iruña Iruñako okerrena dela. kafetegia ez da bateria ona, baino Gasteizkoa. Gasteizko autobus geltokiko tortilla. Bo. Oh my fucking god. Eta menua oso ona dago, Gorgeous. Donostin katxopo 9 euros. Baina, karo, Oso adibidez hemen ongi. Iruñan konparatu, ez? Osea, ni burlatakoa naiz. Orduan, iristen naiz autobus geltokira, hartu behar dut laua eta banoa etxean. Bai. Banoa etxera. Iristen banaiz trenez, Isolatuta. hartu behar dut zazpigarrena. Isolatuta. Pasatzen dela. Iruña Medellín. herriko herri guztietatik. Bai. Ez dakiz zenbat geldialde ditu. Eno Eta gautia. azkenean iristen zara burlatara. Ez dago Sí, bat claro, ongi komentu. imaginatu, edo bustintxurin, edo hemen erdialdean, pues txikan egot autobusa egia zen. Uste dut trena dela garraio bide bezala, glamurosoena, eta behin han sartuta erosoena, Eta ber motzagoa da, egia da, pues Madrilera azten bat tarratzen duzu bi ordu. eta ez da inoiz ataskatzen, ez duzu lidiatu behar, ez daude tren ataskoak. Ni Londresen gertatu zitzaigun galesera joaten. Oh. Porque, claro, alaztoren bat baldin badago, ezin da trena atera. Ah, no, claro. Eta, claro, ja trena berandutzen da. Bai, hori Eta bai, no, berandutzen bada, dira, bai, noski ja- baiaz. Baina ez dut ez duzula pasatu behar atasko batetik, kotxe batekin. No, atasko bat ez, baina igual zaude ordu erdi leku batean geldirik, porque No, trena hori ezin bai, atera. hori bai gertatzen da. Behin galditu ginean, elurra zegoela eta etorri behar izazen beste bigarren tren bat, eta guarren olazagutia tiesaz. Jesus nama. Orduan, zein da gure garraio bideo berenaren Goya sariaren irabazlea? Niretzat autobusa. Hegazkina autobusa, trena edo kotxea? Niretzat autobusa. Ni ez eta bai. Ni uste dut baiaz, beti dago hor, nik behar dudanean. Orduan, zorionak autobus gidari, autobus erabiltzaile eta autobus zale guztioi orokorrean. Zergatik dago hainbeste jente bere autismoa lotzen duena trenekin eta ez hainbeste autobusekin? Ja, Hor ez dago dakit. nitxo bat, hor Ez dago dakit, merkatu ez nitxo dakit, bat. jendari askusen zizkio trenak, baina autobusak igual ezin Intzaike lehen TikTok kontua autobusen reviewak egiten. Nik hori oso ondo ingo neuken. Ja. Ideia hori gordeko dugu etorkizunerako. Hombre, egin dezakegu como rollo Zer? follaren hoteles. Badago, Muxu handi bat hemendik Instagrameko @follarenhoteles kontuari egiten du justo bere izenak dioena eta beste gunean eman zizkidan 300 like. edo horren da, Instagram kontu bat egiten dugu reviewak hotelen inguruan. Zertarako? Pues tal. Egin dezakezu zu viajar en autobus. Viajar en autobús. Nada de follar. No, hori ez. Claro. Viajar en autobús oso nada. Tetaskitar. Tetaskitar, oso goi. Bai, jarraitu tetaskitar Instagramen. Zera, Urrengoani. bai, Vale, oraigoaz, ja norantzekin. bale. Nora esan duzu? Norakoak, norantzak, Norakoak, tokiak. whatever. Zenba denbora goiaz? Jakitearren? Bale, ni daukot beste puntu bat ez dela norantza bat. Bueno, nik norantza eta gero zure puntu. Vale, Ez da vale. norantza bat, eski ez da puntu bat ere. Bale, mentale. Eta gero zure puntu eta ja bukatzen dugu. Como un Vale. woman. Aventura Land. ¿Qué? Hau da. Amerikalandia? Ez, aventura bat joatea. Safari, Australia, banoa, ez dakit, kaiak baino- egitera a los Pirineos, Edo al Geoparque Navarra. al Geopark, flop. Niretzat da flop. Ni ez dut ere bai. Flop Ni ez total. dut. Ez gen, ez naiz pertsona aktio bat. Kenia? Ez naiz... Safari? En Kenia? Safari? Ze safari? Ez duzu ikusi gura egingo jirafa duzu? bat. Sorprendente. Ez? Nik ere. Nik ere ez baino, jendiak bai. Jendiak nahi du bete bere bizitzan dagoen utxunea safariekin. Eta toki guzti hauek direla en plan, bai, jeitxiko gara goizeko seiretan, que bakarrik egiten ditu 35 gradu. Déjame en paz. Oh my god. Déjame en paz. Oh my god. Australia. Nik uste nagoen, esaten zenuela, toki honek diela rollo como jarduera bat. En plan, zuzoaz tokira, eta da como rafting, eta gero eskalada, eta Nahi gero baten da zuri bat. hortara. Osea, ez dut esan nahi como justo joatea lumbierrera hori egitea hori. Hori esaten nuen. Bat, hori, baina ez da bidai bat, hori da No, jendeak beste egin nahi gauza dela bat. aventura Bueno, bat. Lumbierretik Whatever. oso urrin bizi bazara, bai. Ai, da, baina jendea ez dago lumbierrera just preski, Vale. jo que sé, Amsterdametik. Vale. Baina bai jendea da, como, banoa ez dakit nora egitera ez dakit ze. Mhm.
Ke? Eta honen lehengusua da, noia balira ayahuasca errezera nire hildako gurasoekin hitz egiteko. Edo, ni jo nahi dut Australiara komuna hippie batean bizitzera Bai. 5 hilabete eta nire burua ezagutu. Zure burua ezagutu zaike Lumbiarran, Edo, en el Geoparke. Edo hemen eserita. Edo hemen eserita gurekin. Edo flop kultura entzuten. Flop kultura entzuten bide. Ezagutzen duzu zure burua, utzi guzu iruzkin bat. Orda, nire hori da floptina. Jendeak bilatzen du... Tontakeri bat. Jendeak bilatzen du asko gauza honetatik. Zekla, usteot, saldu diela esperientzia transcendental bat bezala. Eta usteot, badagoela jende portzentai bat doala horrela. En plan, ea nola aldatzen duen hau nire bizitza. Ez igual jendeari faltzaio adrenalina. Igual jendeak ez duenean como dekolorazio bat egiten eta esperoan ea jirea hortzen zaidon edo ez. Bai. Dauka adrenalina hori. Orduan gero bilatzen du pues, rafting bat egitea. Eta zergatik ez dute egiten foiaren hotelez. Pues adibidez, daka. Edo, zer ematen du adrenalina? Esperimentatu zure sexualitatearekin. Hainbat drogek. No, baina hori ez dugu... Vale. Egin tatuaje bat, Bai, adibidez. bai. Jo que se apuntatu krotxet egitera. Lagun idazu egiten rentaitorpena, Ere. adibidez. Ez dakit. Garbituria baina etxeko komuna. rafting, Safari. Safari guazungu, tu. Eta gero implikazio razial, kultural, animalistiko guztiak at. Hori ere aparte. Porque baina- hori horren gainean dago, eta gero Juan Bersara dulzeida bezala esaten, ai ama, ze posik dauden hain gutxirekin. Akitzu. Osea, hori da nahia, izan beharko genuke superatuta Tote Fernandez bezala, baina ondikan dago jendea aldatzen diola bizitza, ikustea jendea errekurso Pobrezia, gutxiagorekin. bai. Bai, esan da, buah, esken nire bizitzarekin superposik Eski nago, joan oain naiz- desgraziao hau ikusi dudan, Eski jo naiz Kubara, eta oparitu dizkiot boligrafo batzuk aur bati. Eta egin du marrazki bat, eta famatu da bihurtuko da. Zure horrengo puntua. Safari... Ikusi zutenak dira flop. Osea, Porque aipatu zaigu ditugun bidaiatzea guztiak gustatzen. dira flop. Bega, nik esango No, dut gero... gastroturismoa bob. Zuretzat, Eta nire bai. daukot beste bob bat. Vale, pues nik gero daukat beste bob bat. Ze ondo egoten den hotel batean. Oh! Ze ondo. Follar en hoteles. A Todo ver. en hoteles. Vivir en hoteles, Saki Kodi. Ordan puntua da hotel batera joatea. Puntua da. Bi modu daude bizitza honetan bideatzeko. Vale, izan behar da bob edo flop, Daniel. Ongi edo gaizki. Eta nire bob edo flop da zure alojamientua priorizatzea. Bai. Bai, ezta? Ados nago. Ez que eroso egon behar zara. Ez que Ados egon behar nago. zara. Begira. Naiz eta egun osoa kale jiran, heldu behar zara ohe batera, hoteleko oheek dakate takto bat eta usain bat ez duela ikusi nire. Eta inkluso ez da izan behar munduko hotelik fascinanteena. Guaun gara Torre Molinosen edo Benidorren hotel batzuetan. no, que nik diot hotel onak. niri igual zait. Bob eta flop hotel onak. Vale, hotel honak bob, Hombre, evidentemente. por supuesto. Baino, ez du Bai. zergatik izan behar 5 estrellas, no seke. Osa, niretzat Vale. logela txukun bat. Bai. Aire girotua. Eta garbia, perfecto. Egoinen Lugon ikaslentzako alberga baten. Hori ez da hotel bat. Ah, Hori ez da hotel bat. Nik hotel Pensaba. bat. Eta ni adinarekin, que ya, los 30, sí. ba ni ja nahiago diru pixkat gehiago gastatu. Nena. Egia da ere, pues orai moneda daukadala, porque ez daukat moneda baino. Bai. Gaztean nintzera baino gehiago. Bai. Gaztetan zen como, venga, goazen hostal ontara 20 pertsonekin lo egitera. Bai, Gaur booking egun ez filtro nuke egingo. merkeena, eta Ez ja. nuke egingo, nik ez dut konpartitzen deus. Vale. Sakabo. Nire dut nire komuna, nire dut nire oea, nire dut eroso egon, eta hortarako pixkat gehiago ordendu behar badut, ordenduko dut. Bai. Ze nahiago dut. Eta zurekin ados nago. Nire Es izan behar da, ongi, eroso... Lehen Que igual bakarrik egiten dugu, lo. Eta ja. Baina porque lo gero egitea eguna superimportantea pasatzen da. dugu etxetik kanpo, baina igual du. Gaur Lo no egitea oso plantxauta ez garrantzitsua dudalako egin da. ondolo. Total, eski nik ez dut lo egin nahi pertsona gehiagorekin, edo jo que seke. Ez. Leku pompos bat, ongi, ya está, perfecto. Arcanis Project 2022 urtean, Suantzes Kantabriako Soraya Hotel zoragarrian, joan ginen jolastera nik nire lehengusuak eta gure lagun Enrique. Momentuen baten, pentsatu zuten hartzea gela laukoitz bat. Gela laukoitz bat? Gela laukoitz bat, komun batekin, retrete batekin, toaia sorta batekin, eta urten behar naiz nire dutxatik eta ikusi nire lehengusuak. Déjame. A ber, niri hori igual zait, porque nahi bez banoa orai aste buru pasa lagunekin landetxe batera, eta ingo dugu como binak edo irunaka, eta komunak dira guztionzaten, no sekea. Binaka edo irunaka eta launaka oso desberdina da. Bueno, niri launakari igual zait. Vale. Niri, osea, nik ez duanana ez ezagunekin partekatzea. Ah, no, alberge horrek komunak ez dute Hombre. inoiz. Edo komuna konpartitzea. Inoiz. Logela pribatu, baina Oh. komuna guztionzat. No.
Ni Ez beti... dut nahi. Ni komuna guztionzat bai egin dut noiz Zu, behinka. eta nik Londresen egin dut, duela 3 aste, Bai. baina ez dut nahi hori ja. Ez que, Bada. tio, da mierda puta bat. Osea, egon barra ni hor, txankletekin, toalla batekin, ze badauko bi komunak okupatuta eta ni hori txoiten, ea noiz ateratzen den, la pesada de turno, ari dela egiten la skincare routine, Ba, Sofia. que niz nago jaun pa esto, Ba, beira. Que ni daukat adin bat. Ba, beira. Ni ez nago ontarako. Zare, aldi berean, 50 urteko emakume bat eta jaio berri bat. Ez bitarra. Ez bit. Ez que naiz ez bitarra. Ez lo que toca. Ordan, no, niretzat ja eroso. Osea, leku ongi bat, eroso. Eta igual partekatzea, baina hori, pues ezagunekin. Vale. Porque gainera ezagunekin konfiantza daukat, ordena, Yes. como que me igual zait, como cagarme viva, eta esatean, plan, me Yes. cago viva. Baina ez da hori da, ikusten ditudanean oeak bata bestearen ondoan, alberge bat izango balitzu zela, deprimiru egiten Bueno, eta gero ere Udalekus, Vietnam. Eta gero adinarekin kontratzen ez, garbitasunari garrantzia handiagoa ematen dio dela, Bai. Nik logela bat hartzen duanean, garbi egotea. Bai. Osea, ongi egotea. Bai. Tampoco te pido yo que sé qué, baino... Zuri ez zaizuan beste gustatzen sartzea jendea logela garbitzera. Ez te gustatzen. Niri mordo bat. Ez te gustatzen, tu nola izan daiteke hotel batean, nik usten dudala hor labraga tirada, sucia, Bai. no sé, que... Eta sartzen da pertsona bat hori ukitzera. Como? Os juro que hado como de kateta, baino. Lehenengo aldia, Bai. erduzte dana hori, izan zela zurekin nahiko heldua, ja, osea. Bai. Flipatu nuen, en plan, nola sartu dela pertsona bat nire logelara, nire gauzak ukitzera eta oea egitera. Bai. Nik ez dut nahi, Hori da la magia de Nik la hori ez dut nahi, nik hori ez dut nahi. Hori Ez dut da, gustatzen. vamos, hori da el material del que se hacen los sueños. Tu, pues nireak Bai. ez, nireak dira pesadillas. Ai, Nire ai. gauzak ez ukitu. Vale, vale, vale. Nire gauzak ez ukitu. Ba, gorde, baina gero utzi garbiketa zerbitzu. Baina nire nago, porretan edut utzi labraga tirada. Dialogoa. Hemen sartzen da, bikotearen barneko dialogo estrukturala. Venga, bukatzeko, nik Esaidazu. egut bob bat. Eta jendeak gorrotatuko Eta nago. ja bukatuko dugu? Ez que bukatu behar dugu, ze ja. Ai, baina nago, 56. hain gustora nago zuekin, familia. Venga, azkar, bob bat nik eta zuk beste bat. Venga, berme Zuk bakarrik. No, gero zuk. Ez, zuk. Ez duzu beste bob? Ez daukat ezer. Ez duzu deus? Bob ez. Ba, esan beste bob. Crucero. Bob. Venga. Ez dakit zen naiz egon. Orduan, Ah. esango dizuet, itzultzen naizenean maiatzan. Horrako dizuet. Beira. Orduan, ekainan ziurrenik ja kontatuko dizuet. ea zer Niretzako da, Fatia oporretan, a la Morea. moduz. Al Boulevard. Eske bagoaz, urrego punturan idea. Bai. Erosketak egitea. Bob. Toma por culo. Bob. Ze erosketa noiz zenbat denbora irauten du erosketa ratxak. Zezuk bastante kontrola daukatzu. Bai, gero nire naiz oso gastona, dirudi, baina gero nire naiz oso... Denbora lez. Gero aspertzen naiz. Vale. Naiz eskerrak. TDAH, orduan, Eskerrak. momentu oro aspertzen naiz. Orduan, bagoaz erosketak egitera, eta biden da, eta jazta, aspertzen naiz. Oh, eskerrak. Baina gusten zait pila bat erosketak egitea, gusten zait pila bat lekuetako dendetara joatea, lekuetako gustatzen zait- dendak ikustea, gauzatxoak erostea, souvenirrak asko gustatzen zaizkit, Bai. imanak asko gustatzen zaizkit, asko gustatzen zait gauzak erostea. Nire ustean Gaizki dago kapitalismoa, no seke, baino... Tokietan whatever. gauzak erostea, segero hori dira. Badakit uste daukazun marraskilloa, nik erosin eban Roman. Bai, Torduan bereziagoa da. bai. Ze, Eta, baino gero gauzak, pues adibidez, eta hau da, como pixkat ere, girl, Sephora guztietan ez daude produktu berdinak. Ordan, ni joan naiz hori Madrilera, Sephoran, Madrilgo Sephoran. joan naiz Madrilera, eta joan naiz esklusiboki Sephorara gauza bat Como erostera, huele porque aquí a hemengo basura. Sephoran ez dago. Pues, ¿qué le hago? No, fans. Eta super posik. Orduan. Super posik. Kultura Eta ni joten lokalean naizenean, murgiltzen. estatu batuetara, nahiko dut joan ulta batera, Bai. eta erosi, jo que se, Tarte Pistola bat. Beauty, edo lo que sea, Bada. eta erosi Road, eta erosi, hemen ez dago makillajerik. Nola dice, Huda Beauty? Juda Beauty hemen badago. Ah, puta da. Baina leku askotan, pues, Details. House Detective Labs Westbrook. hemen ez dago adibidez. Baina Madrilen bai. Madrilen bai. Eta Huda Beauty? Eta gertatzen da leku askorekin, pues leku askotan, pues igual hemen badago jo que se denda, baina beste leku batean hemengo Adidas denda bat edo Txinako Adidas denda bat ez dute zerikusirik. No, claro. Horren joten naiz Txinara, queda nire ametsa, ni joango naiz Adidas denda batera. Adidas Pyongyang. Eta gero esan dezu erosi dezulan. Eta eske baude gauza bereziak hemen eto denak. Globalizazioa. Hei, Niri bai gustean sartzea toki dilapidatuenetan, baina hauen be bai. baina zuri dendako zentzizkizu ere, ez duk ere gauza asko erosten dituzu. Niri konbentzitu behar dut nire burua alternatiboa naizela, momentu orotan. Orduan, nik ikusten dut regalo ospuri, como telarainekin izkinetan, eta sartu Ja. behar naiz. Pero eske dendorta egitera sartu behar da, bazarretara bezala. Baina Joaten nik sartzen naiz bazarrete- bakarrik kontatzeko erosi dudana,
eta zegoen egoeran. En plan, erosi nuen regalos purin Scarfaceeko kamiseta bat, eta mundu osoa en plan, nik ere. zetxula zure kamiseta, bai, euro bat kostatu zitzaidan, eskaiera baten pean zegoen merkadillo batean, non kanpoan zegoena zen bakarrik gauzak lurrian botata, zebarruen ezen ezer kabiruta. Ja, nik erosi nuen hor Tokio Teleko kamiseta. Regalos puri patrocina este espazio. Baina bai, ulertzen dut, baina da kontekstua, baina ez hori bakarrik da, como aurkitzen dituzuen gauzak. Bazar bakoitza mundu bat da. Orduan, jotzen zaren lekura, sartu bazar batera. Ze aurkitzen dira, osea, marabila batzuk. Lekuaren arabera, orduan, sartu, zoaz, erosi, begiratu, ukitu, dena. Leku guztitan, Ni ustez, bertako kontsumoa ere garrantzitsua da. Que igual kontsumoa, pues, ez da Sephora batera joatea, no? Baina, jo no gara hemen. Osea, Turismo zoaz, bazar, oroar, Bob. Bai. Eta orain, ala bazar edo ez bazar. Jo, esker esamaren zerbait, baina hasi zarizketan edia aztu zai. Ai, ama, pentsatu egin indarra, venga. Naiz doritzen, baina Amaitu baino lehenago. Que erosketak egin behar dira, que gauzak erosi behar dira. Eta ekarri subenirrak lagunek, eta familiarik edo oso divertigarria, subenirrak ekartzea. Eta guri ere, bai. Eta gero diozuna, dauzintez gara historia bat izatea, eta esatea, aurre sinun ez dakit non, eta aurre sinun ez dakit non, eta aurre sinun ez dakit non. Eta ni benetan ematen diate oroitzapenak. Egia da, eska bada. Eta beste garrantzitsuak, egin albumak, egin kuadroak, egin gauzak, gorde tiketak, gorde autobuseko bileteak. Bueno. Izan pixkat basura, eske gero egiten dira gauza zoragarriak, nik egin nuen. Baina egin behar dira. Nik egin nuen japoneko kuadroa, ze polita da. Baina ez dira gauzak gorde behar, gero erabili behar. Bueno, baina egin dezakezu album bat, edo izan dezakezu gordeetan noizean behin begiratu. Bai. Como que minimalismoaren baitan, gaude, como que ez dira gauzak gorde behar, gorde gauzak, gorde tiketak, gorde gorde gauzak. Oroitzapenak dira, eta oroitzapenak batez ere oroitzapen analogikoak oso politxeak oso baliozkoak eta oso erabilgarriak izango dira, mundu gerrak eztanda egiten duenean. Así que bai, izan zure argazki guztiak imprimatuta. Bai, totalmente. Eta behin hau esan da. Denako politara bidaiatu. Ez dugu esan, azkenan, como norabide bat ere. Egia da, Bali, flop. Soria, Bob. Barcelona, flop. Milan, Eskiago naiz, flop. Dinamarca, Naiz egon, Bob. Texas, flop. Las Vegas, Bueno, depende. Bob. Argentina, Bob. Tanzania, flop. Paranamaribo, Zer? Ez dakit, baina toki bat da. Ez dakit nungo kapitala da, baina bai, Paranamaribo da kapitala, ez dakit nungoa. Eta geografia test erraz honekin badakizute nongo kapitala den Paranamaribo utzi iruzkinetan, agur. Agur, musutxo bat, bidaiatu, ez dakit nora. Elizondora. And I'm tuned into the station light.